Etorri gure kabina Laixiar erratike Arratsaldeon, Laixiar entzule. Hementxe gauz, beste behin gure Laixiartzen magazineri hasiera emoteko prest. Eta gaur, espeziala dugu, asteburu luzia aurretik. Eta eguenez, hasi gara gure Laixiartzen grabaguran. Eta aipatzeko, aurreko nahiketu gandu moduen, gube Arrosa Sareko kide gara. Eta zorion du gure guz bertatik, Arrosa Sareko beste kide batzuk, Ondarruko Radixu irratikuek, 30 urte bete da bez, besti gitxi, 30 urte antenan edo ez dakigu zerien, tekniko astidotxua bil, barre ganera, barre intelotxo guk Ondarruko Radixu irratikueri. Txalue! Haupa Radixu! Eta euren 30. urte aurrena ospatzeko, erabaki dabe 48 orduko emisio berezi bat eikie. Haupa zuek, ez da laburre zengota. Animo! Lan handize, seguro. Ondo, tekniko, da barri da zoritxonak. Eta hasieri emoteko, betiko bengo guzta, egunean behin. Gure errankinek. A ber. Gaur top 10 errepasatuko gu. Baina zer, pasan aztekue, beti gabizo horretzen zan? Bai, pasan aztekue eta gero asterotakue. Venga, vale, emon. Pasan aztien salduna izen zan. Irabazlia? Irabazli, 556 punto gaz. Aupa salduna! Aupa salduna! Makina! Makina, erra, izi! Salduna. Ez dut entzuten. Parkatu, arazo teknikoak. Eta jongo gara igual, aste hontako top 10-akin. Ondo iruditzen baiatzu. Segaitik aste honetakoek. Esteko tarazoi berezi. Bueno, jakin gau segaitik. 10-garrenien udane dekogu, hor top 10-agatik, lehenengo postu egatik burrukan. 253 punto gaz. Bederatxigaz, hor burrukan bebai, amaiita deku, 253 puntu gaz bebai. Desima batzuk aldi edeko udanegaz. Zortzigarrenien amatzen gurutik jaio, 257 punto gaz. Hor bebai, buru belarri dau. Zazpigarrenien tipikoetako bat, RGA. 259 punto gaz. Eta gogor dabil burrukan, Idoiagaz, 6. postuen, 260 punto gaz. Aupa, Idoia, bakigun hor zari enoinguen, Zoizonak eta segidu hor, ja lehenko postu lortzen duzun. Aztion emoten dago amatxa partien aixe ona jo dauelaz, 5. Sabiolaz dekogu, 267 punto gaz. Gure abokatu. Gure abokatu, aste ona darui aurretik, eta ia zelan bukatzen dan, kontuten aukin, eguena dala ondinon, eta ondinon aste bastante dagoela aurretik. Bai, ia, animo. 4. eta horre honorezko postuek disputatzeko burrukan, olaz deku, 270 punto gaz. Polat. Eta 3. podiumen barruen momentuz, lier deku, 278 punto gaz. Ai, raro nintzaten. Bai, lier be egiz esan, horre... Beti. Puntako... Falta beste lier ez da, beste lier bat. Bata bakarrik. Ondinon ez da hori. Ondinon ez da hori. Ainara eta lier roseta ondinon gaurrein bari dauz eta orduen buena. Pendiente. 2. momentu ziortza egu 281 punto gaz. Jaupa, ziortza. Topera bila urte oingo aztien ziortza. Ta nor daule, Lena? Lena... Nordoie. Ganora bakuen bat. Ia, redoble, a ver. Redoble. Lehenko postuen. Ia. Horror. Wow, ¿qué pasa? Eta lehenengo postuen momentuz, eta Lier Roseta eta Ainarak bere gaurko egunean behin egin arte. Gaur. Etxeita, untal etxeita dago. ¿Quién será Etxeita? ¡Aupa, Izpuru! Etxeita, Izpuru. Bai, suerte pizkat eta auta bestie juntetan di, eta bueno, ba. Oin ulertu segaitek inozen besteko gogu errankina iketzeko, Ez, oso konsientenaz Lier Rosetak eta Ainarak oinarteko tendentzia jarritzen badabe ganetik pasako estiela. Bueno, baina behitu, Bigarren agaz 10 puntoko diferentzia deko, Bai, hori bai. Bueno, top 3en bazauz. Astion gauzak normal joen da, hor podium egatik burrukan egon bierko nintzela, baina bueno, ikusi. Podiumaz ez konforma, lehenko postuen bila jomiko da. Hori beti, baina badespada. Hau izen da egunean behin, eta barrido aprobetxauku Ondarruko Radixu gure taldeko laguneri, Arrosa Sareko gure irrati laguneri zorizona bialtzeko,
Eta musika pixka entzun, eta laster gatoz bueltan. Suena la alarma, pero no despiertas. Te venderán al mejor impostor. Y al atraparte por la vereda, todos dirán que se lo busco. Locuras de última hora, agua de coco y no dudaré en dejarme llevar por el fuego y que me enerve pa' no más perder. Y lo que era lo verdadero ya no lo recupero. Vamos a empezar de cero para no más volver. Y prefiero no resumirme, ni tampoco perderme de vista. Mueras el egoísta que me quiera recorrer. Saber que tú, saber que yo, saber que sí, saber que no. Saber que todo cambia y todo sin control. Saber que tú, saber que yo, saber que sí, saber que no. Saber que todo cambia y todo sin control. Al marearla la vida se confunde, se non è vero ben trovato l'amor. Y aunque sea largo el viaje, nunca se acaba nuestro temor. Así que vive y convive con ello, que el mundo ya te llama a filas. Y mientras no te decidas, otro lo hará por ti. Y lo que era lo verdadero ya no lo recupero. Vamos a empezar de cero para no más volver. Saber que tú, saber que yo, saber que sí, saber que no. Saber que todo cambia y todo sin control. Saber que tú, saber que yo, saber que sí, saber que no. Saber que todo cambia y todo sin control. Saber que tú, saber que yo, saber que sí, saber que no. Saber que todo cambia y todo sin control. Ya la mecha está prendida, su fuego me enamoró. Aunque el viento vaya en contra, lo que viene me llamó. Y perdonen la tardanza, que buscándome en la danza olvidé ser como soy. Oh, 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 saber que tú, saber que yo, saber que sí, saber que no. Saber que todo cambia y todo sin control. Saber que tú, saber que yo, saber que sí, saber que no. Saber que todo cambia y todo sin control. Saber que tú, saber que yo, saber que sí, saber que no. Saber que todo cambia y todo sin control. Saber que tú, saber que yo. Ongi etorri Reiro albistegira. Gaurkoen, isorretako berri eta bitxike isek zuentzat. Isorreta. San Migueletako Doniela Txazarrerekin zer egin pentsatzen hasi da Aite San Miguel jai batzordea. Aukeren artean, subastara ateratzea izan da aukera bozkatuena. Subasta hura aurtengo San Miguel jaietan egingo da. Eta diru, zifra handi bat lortzea espero da. Eneko Abasolok 200.000 eurotan ordaintzeko prest dagoela adierazi du. Laixiar irratiko zientzialari taldeak txertio berri baterako ikerketak hasi ditu. Antza denez, herrian oso hedatuta dagoen gaixotasuna da denari bai esatea. Pandemia honen biktimak ez dira gai inguruko eskakizunei ez esateko. Eta ondorioz, estresatuta sentitzen dira. Txertoaren helburua gaixoei bai esatea albideratzea da. Ni txerto horren zain nago. Isorretako Aite San Miguel jai batzordea 2021erako San Miguel jaia kantolatzen hasi da, eta jai bikoitza ospatuko dutela adierazi dute.
Hau da, guztia birritan egingo dela, txapligoak, Donielatzaren igoera, kontzertuak eta baita dantzarien saioak ere. Jai batzordeko kideek adierazi dutenez, herritarrek eskubidea dute 2020an ezin izan zituzten jaiak berreskuratzeko. Izan ere, zenbait herritarrek oposizioa adierazi diote erabakiari, dantzariak birritan ez mesedez. Lurreta plazaratuk adierazi duenez, ekintzak egiten hasi orduko geranioak jarriko dituzte abadetzeko balkoietan. Gazte asanbladako kideek bota dute ideia, eta hauek izango dira egitasmoa aurrera eramango dutenak. Jaurlaritzak berria jaso bezain laster, asanbladako kidei ekosiurtagiri emango diela adierazi du. Gazteen esanetan, gazte etxerik ez, geraniorik gabe. Plazako umeek txilin bat faltan ipuina aurkeztuko dute abadetxean. Ipuin hau plazan jolastean zeudela, txilin bat aurkitu ostean sortu zuten. Ipuinean, beraien ustez txilina zein abarketarena den kontatuko dute. Apirilean hasiko dute ipuin kontaketa. Mikel Deuna dantza taldeak dantza berri bat asmatu du. Dantzariek adierazi dutenez, dantza berri hau zazpinangoa dituko da, eta launangoaren antzerako dinamika izango omen du. Dantzariek diotenez, kuarentenak denbora asko eman digu pentsatzeko, eta zailtasun handiagoa eman nahi genion dantzari. Dantza berri honen aurkezpena hurrengo San Migueletan egingo dute. Bueno, eta onarte gaurko berrizek. Datorren hastien gehiago eta eskerrik asko.
itsasoan galduta, egun bat eta beste bat eta beste bat, itsasoa eta zerua ikusten, egun bat eta beste bat eta beste bat. Kresala zalean, haize arpegian, beidazuna, itsasoan galduta, egun bat eta beste bat eta beste bat, itsasoa eta zerua ikusten, itsasoa eta zerua ikusten, kresala zalean, haize arpegian, beidazuna, itsasoan galduta. Eta boga-boga entzun da gero, hurrengo tartieri hasi emongo zugu, eta lehen esan dugu moduen, zubi luze bat dekogu aurretik, eta ustot nahiko interesgarri izango dela, zubilen zier eta bai ondoren gogunetan eukingo gogun denpori jakitie, eta horretako, astero lez, Illorreta tropikala. Arratsaldeon, Laixiar zale, zar zein gazte, zelan zabizie, beste astebete hemen gauz, Illorreta tropikala aurkezteko asmoz. Hausnartzeko asmoz. Aurkezteko. Eta tradizio bilakatu da moduen, asteko eta behin, pasau dugun astie errepasatuko dugu. Aste hau laburtxo beda, badakizue gaur programia eguenez gabitz laiken. Baina, bueno, esan aldugu aukin jogule aste bat aldakorra. Aukin joguz temperatura epelak, freskura puntu bape bai, ez dakit fijautzarin, baina gaur goizien anbotok puntie zuri aukin jau. Zurdeize eta elur puntu bape bai esango neuke, bai gabaz lauterdize bostak bueltan zaparratxoa bota dau. Temperatura hotzekin hartu dau eta, bueno, justuen edurrela batz pizkat botateko lehen egin jau. Begire bilinaz eta temperaturak hoizen goizeko lauterdize bueltan 0 graduko egizien dio, osea, hanboton be zeropetik egongo ziren da horrizek zaparradi horrek zuritu dauz bazterrak. Laixiar meteko datuik dio. Bai, euskalmetekuek Laixiar metera ekarrikuek. Bai. Eta zer dat horrengo egunetan? Ba, negue. Negue amaitziaz batera, negu etorriko da. Bai, gaur eguen gabaz hasite, eurikera joko dau, ganera, temperatura fresko samarra hartuko dau bai erdi eta bai goi geruzetan. Da gaur gabien, 8-9 metrotik gora edo edurre aukingu, Horti bera ez. Horti bera momentuz ez. Gaur gabien edurre botako dau eta bizarre guztizien be bai. Bizarre gizia eurik egizenengo dauen sasoien, goizetan temperaturie pizka tepela bitzengo dala eta 1000 metrotik gora ero zurituko dau. Hortik gora sentimetro desente botako dauz, 20 gora esango eunkez. Eta gero, bizarra berdi ostetik aurrera, orduen bai igerriku zelan temperaturak berantza doi esan enpikau esaten dana. Iparreko aixie esartuko da. Iparreko aixie, iparreki aldeko toketsuaz. Europatik zuzen. Europatik zuzenien horiok, eta horregatik, izango da, hotza, baina esain ezie. Aixie horrek itxosuen ganetik oso tarte txikize paseuko dau, eta orduen humedadi hartzeko tarte txikize haukingo dau, Baina, hotza eta jausten dan gitzi hori ziku, baina bariku ilun txikik aurrera 500 metrotik gora inguruen edurretan izango da, eta zapatu goizien hotzarra boko dau eta pizka beratxo egin leike, 400 metrotik ero gora edurretan izango da, baina gitzengo dau eta posturiengo biharko neuke, esango neuke, ez da bela zurituko, 8-7 metrotik bere, ez da bela zurituko. Orduen zer, bainu jantzie gorde biot eta polainak atarako guz? Bai. Ze bainu jantzie, bueno, ez eizu gorde bainu jantzie, ze datorren hastien, martitzenetik aurrera barrio egoiziek etorteko asmuedeko, bai, temperatura epela barrio atoz eta euskiz haukingo, orduen ez eizu ez gorde. Oin da, mix bat, Egun batzuetan pizka freskongo da, urlengutan epel, eta bueno. Orduen entzuliek,
ez atara bainu jantzisek, baina trikinisek aukin orka joien. Trikinisek eta, Tapautxo Tarteko zozer. muti jebe bai, trikinisek ondo sauzi. Gogoratu gurot eta hau zer moduen, tatu moduen, ez dala bape raru negu bukaena eta udabarri hasikeran olako temperatura hotzako kiki, Igez, konfinamentuen egon gainen, baina ez dakit gogoratzen dozuen, martxoako eta sortzi zenzan, edurre beren, Durangaldien beren eiaben egune, galaiz zuritu eiaben, eta isorretan bertan, kopo batzuk ikusten jausten ikusi gainu zen. Ze gogoratzen basari, pasuan neguen esaben edurrikein Durangon eta isorretan, esaben edurrikein egun horretan bakarrik lau kopo eta jau da barriz izan. Hori bitxikeria eta auto moduen. Astero gustatzen jaku sekarti bitxikeriak eta asteongo bitxikeria hause. Orduen eurten igezko moduen, egizeko zen Kandelario bero. Negue gero. Oidek. Ostra, ikusteot hemen bate kasu itxostela, Ondo, Ander. Erto. Da hoiz izen da? Hoiz izen da dana, bai. Hoize, 3-4 egunien freskuria aguantau eta gero barri dugu izi eta mangala burre. Hori, egun batzuek txaketak aguantau? Bueno, bufandiatara, pizkate fardau, olentxauk ekarrizku bufandiaz, da gero barri dugu bikin izi ipini bier. Oso ondo. Hau izen da aste honetako izorreta tropikala, benetan hotza eta berue, izena daño moduen denpora tropikala dator. Oidek, sol y sombra. Epel. Eta jarraitu egun aurrera, kerobia zuentzako. Momentu etengabian, karakolak bere tokian. Zigarro rautsak mai gainean, ta begiradan galdekoren gauetan maiz, infinituan nago, ametxetan pantalla beltza ikusteko, eskuak tinko, bizitzari eusteko, sufrimendua zorionan bihurtzeko. Momentu etengabian, karakolak bere tokian. Zigarro errautsak mai gainean, ta begirada galdekoren area honetakoetan, uradura iasan gabe, maite zaitut esatea, Espainiak ireki gabe, leioak zabaltzea, baitangoan geratzeko, noiz bait mezu hiltzailea, definitu ote zaren. Esnatu nahien, konturatu naiz, esnatu nahien, zoriontsu
Kerobian esnatuz naiz kantue, eta, bueno, aprobetxan nahi dugu esateko, Kerobia Twitterren da? Twitterren jarraitzen gaituela, eskerrik asko gu jarraitziaren, eta, bueno, partekatu gure emisinok edo, ez dakit, Twitter nik ez da kontroletan, baina... Idatziko txia, Kerobiako eri be. Hori da, zabaltzeko, gube ezagutara emoteko, jak eurek nahiko ezagune dien. Eta, aurrera jarraitu biku, eta unaiko ingitxi esan duzko moduen, udabarri jator, baina hotza, berue, kontraste asko, eta hor zetorten die gaixotasunek. Nik gaur lehenko pertsonan bizizan doa moduen gaixotasune datoz. Eta horrek gauzak ekiteko, ez dakigu tiru egorti jungo dien, baina danontzako bizi zaitez bizi. Nolakoa zaitugu bizitza, guztiok ondo nahitan zelebre gabiltza, ezin dugu aurkitu. Hau, Pander. Hau, Paimar. Arratzaldeon bagatoz beste behin be bizi zaitez bizi osasun tarti egaz, baina inguen ez tozu azertau, Ez da, hotzi bilinaz. Dinorako oso hotz. Eguraldien besteko hotzi bizara gaur. Bai, ez tozu azertau. Segaurkuen dakargun gaixe da, bueno, gaztio gaur egun jasaten dugun prekarizazio eta bizi zein osasun baldintza eskasan inguruen gatoz berbaiten. Jesus Maria eta Jose. Bai, gai sakona benetan. Badakizue moduen gaur egun alkilerrien edo etxe bizitza bat hartzeko alkiler altuek eta dekogu, soldata bajuek, lan baldintza eskasak, eta ondorioz, osasuna zuepe bai, ezta? Eta, bueno, gaurko gaixi apur bat zentretan azteko, esan bierra dekogu, aurreko baten egon ginela, laixia irratiko ikertzaile taldi, ibizan egunkaritzek eta... Zube kide zara ikertzaile? Bai, dano batera dutien gara hor, elkarlanien, sortzi personako taldi. Ez que nik ez dut ezagutzen, ni justo naz pizkat. Egunaretan ez aretorten, baina talde potenti edeku. Eta ibili gara egunkaritzek edo gezurkaritzek aztertzen, berba politik. Benetan. Eta, bueno, ikerketa prozesu honetan ikusi dugu osasunazo bizi baldintzak eta prekarizazioe zelan aurkezten daben egunkaritzek edo mas media deiturikuek, eta arretuen gaituen gai batek dakargu gaurkuen. Bueno, gaurko formatue azaltzekotan edo... Formato barri bat. Gaur ez da demagun formatue, baina gaur ekarriko txuet lehenengo berba bat. Normalien inglesetik ekarriteko berba bat izeten da, holan berba guai bat, ez? Eta guk euskararatu biu. Zuek lehenengo emizue, asmatzen dozuen berba honek ze esan gure dauen. Gero nik azalduko dut, berba hau zelan saltzen dozkuen komunikabideetatik. Eta gero amaitzeko benetan berba honek zer esan gure dauen. Aitortu bizut, bihurtuten dauen. Bihurtu dezauzie. Bueno, asmatzen dozuen baten bat, Bota esan dugu moduen, lehengo berba bat ekarrikot, asmatzen dozuen ze esan gure dauen, medizuek zelan saltzen dozkuen azalduko, eta amaitzeko realidadi ekarriko gorkuen. Eta hori dana, osasun eta bizi baldintzagaz loturikue. Eta azteko, lehenengoko berbie da workation. Workation berbie ezagutzen dozue, ez? Workation. Workation idearik. Buah. Workation izango da... Hori da, gaurko berbi. Lan eiki zer ikusi hauko da, work. Bai, work, eta eixion. Lan egiteko ekintza. Workation da gaur egun, hola saltzen dozkue, gaur egun profesionalak denbora gestionetako aukeri eukiteko baliabide bat, ezta? Ordutegi flexibliek, askatasune, opor luzio eukiteko aukerie, eta bar. Holan saltzen dozkue. Baina, benetan zer da berbi hau? Jupisen mundue. Work eta vacation. Oporretan bierra iki. Holan saltzen dozkue da holako berba guai bat, sartzen dozkuen aurren budu egaz, komunikabideetatik. Itz trampa. Hori da gorko gaixe, onja asmatu zue. Trampantojoek, hori da. Hori da workation, oporretan, bierra iki ez, ondartzan zauzen bitartien, gara gardo bat hartu bierrien, portatilegaz horrebilkie bierrien, imeiek eta erantzuten. Dau komunikabideetatik sartzen dozkuen berba bat da, holako berba moderno eta guai bat, baina osasun arazuek, bizi baldintzak eta prekaritatie zuritzen dabienak komunikabideetatik. Nik aspaldi zen gauza bat, eurten dane asuntuek, bota unai. Bai. Aspaldi zen komunikabidietan, telebistan eta asko entzuten da, oin esan dozun workation, ez dut segul entzun, baina teletrabajo ez dakizer, badakizer, emoten dago hemen mundu guztizek teletrabajo jen dagoela.
ez dakit, emoten daut teletrabajo danok egiten dabiela, eta inor ez dauela enpresa bateko produzinokatien sortzi orduen hor. Langile klasekoek hor batetik. Teletrabajo. Tio, teletrabajo uneko gehize bakarrik egin dauela. Hainbeste teletrabajo gora eta teletrabajo bera, eske benetan beni urtetan jate. Bai, markaute dekozu, bai. Azartu inaku hemen nahi, Zerbeza bat unei itzako mesez. Paso palabra. Botaot. Teletrabajo gora eta teletrabajo bera. Ekaben dio, bajatu bera eta... Telelana. Hori berbi. Barkatu, Bueno, azarre tarte hori nostien. Next. Urrengo berbie dakargu. Ia, asmatzen dozuen zer dan. Da, urrengo berbie da kolibin. Kolaibin. Inglesetik atorren berbie. Kolaibin, kolaborazio. Bueno, kolaborazio egin handi baten bai. Libin, bizi, hotz. Zaitez, bizi. Bizi hotz. Etxe bardinen jente asko biziki. Hori da, asuntue. Ai, ama. Komunikabidetatik saltzen dozkue kolaibin berba moderno eta guaixe, ba hori. Irakurriko txue textualmente komunikabide baten epinauna, da una forma de vida moderna y urbana que valora compartir y fomentar la colaboración. Hippie bai, azken finien... Komunikabidetan kolaibin eta bizitza realien afinaute bizitzi. Bai, hori, aktibotasune eta eskuzabaltasune sustatzen dauen bizi modu edo, saltzen dauzkue, baina benetan zer da, osasun arazo bat, da bizi baldintza eskasak eta prekaridadi ekartzen dauen berba zuritzaile bat. Koronavirus egaitik batek positibo moneskero, kolaibine. Kolaibine huele ospitaleko hoien edo. Da, bueno, kolaibine egize esan saltzen dauzkune da zuritzeko berba bada, baina hori, 40 urte badekozuz eta ez badekozu dirurik zure alkilerra edo pagetako, jodidu, ezta? Bi zaitez beste 3-4 personagaz, eta, karo, baina sartzen dutxu hor, berba guai eta moderno bat, ezta? Etxe konpartituetan edo? Kolaibin eginaz bizi eta lo egin litera baten. Litera baten, hori da. Osasune topera egiteko... Eta literi dekona kontuz, de puta madre dago, igual. Esperatzu du sofan loiki etoketan. Do lispien. Hori. Da, bueno, aurrera jarraituz, urrengo berbie da, hau da la hostia, urrengo berbie da nesting. Nesting, ezagutzen dozue, berbie hau. Nesti edateko bat, ez da? Nesti, bai, baina nesting. ING, hori da. Ba, nesting saltzen dozkue azken moduen, ez? Zure denpora eta sondo aprobetxetako aukeri eukiteko, ez? Zure gustuek eta apur bat jorratzeko eta, baina benetan esan gure da. Ba, nesting da, nest inglesez da kabixe. Eta esan gure dauna da... Next ez da urrengue? Nest, esegaz, da kabixe. Karo. Claro, da nestin izan gure hau. Ba, dirurik ez badekozu, eta asteburuetan ezin bazara urten lagunegaz afaitnen edo trago batzuk hartzen, ba, asteburuetan etxien geratzeko moda barritxe da nestine. Ja. Asteburutan etxetik urten bari, pelikula batzuk ikusi, gitxi gaztau, eta... Da, azkenien, bueno, ba, uberbia berba guai hau, ez? Azkenien bizi baldintzak eta osasun arazuek zuritzeko erabiltzen den berba bada, eta... Isolamendu... Nestin, Josu, izin da? Nestin, total. Total, nestin, inglesez. Karzeli, gorrengo karzeli. Hori. Nestin. Da, ikusi dugu, eta odola borborrin okin jo, saltzen dauzko lako berba guai bat, da azkenien osasun arazuek deko zatzien, eta... Lenokeri asko aspaldizien. Bai. Beste inciso baten got. Bota, aurrera. Beste unien entzunen, arañun entzunen gaur egunien teleberrizien eberdizien, Basque Circular, no sé qué. Urdai Piper Center, Basque Culinary Center. Dana inglesez egin bierroi. Ez gara, su normalak. Hori. Ondo esan du. Egize da, egize osue. Txalo batzuk, teniko. Txalo batzuk unaintzako. Oin izan da, egize boroi, hau paunai, hori da. Egize da, azken aspaldizien sartzen dauzku inglesesko berbak, moderno eta guaixek izango da moduen, ba, azkenien dauzen arazuek tapetako, ez da? Laixia erratire beturri dira. Laixia radio. Bueno, batzuk tapetako. Batzuk tapetako eta bestatzuk azalde atateko, bai, Bai. Lehen buline inok ezekin zer zan, da gaur egun bakigu zer dan. Baina, gaurkoen osasun arazuek zuritzien kontuegaz gatozenez, ba, gaur gauza negatibuek dakargu zirratire. Eta dakargu urrengo berbi da duer. Duer, ezagutzen dozue, duer, zuek entzulio getxietan, gogoratu ja. Duer, YouTuberen nahizi izango da. Duer. Ba, duer dator, to-do berbatik, ingleseko egin aditzetik. Ekile. Ekile, hori da. Eta duer bat da, ba hori, saltzen dozkue moduen, persona bat
edo zerreiteko aktibotasuna dekon persona bat, apasionatu eta... Emprendedor. Hori, eta arrisku gustatzen jakona, ez? Emprendedor dana berbi, ez? Erderaz be bardine, saltzen dozku, ez? Berba holan zuritzeko berba bat, ez? Ze emprendedor y mete 16 horas al día, ezta? Ordaindu zuke autonomo hori da, beste berba bat, azkenien prekaridadi eta bizi baldintza eskasak zuritzen da bezenak. Eta hori, logura ziltie guruzu kafeeri engantzaute bizi, izen zaitez duer bat, eta eixu lan hainbat lekutan, ez? Azkenien hori saltzen dozkue. Lan eiki 3-4 enpresatan, egunien 16 ordu, hori. Okiteko, dirue biziteko. Bizi alizeteko. Hori da. Bizi lanerako edo. Da, honegaz be, zuritzen da bez osasun asuntuek. Eta, dakargun ja azkenengo lako berbi, hau be da, la hostia. Da, friganism, edo friganismue. Euskara izango zana. Ideari badeko zue, irati unai, Ander. Friki berbati doi, ala? Hegaz doi, friga. De frigorífico, friganismo. Friganismo. Berbi dator, free, eta vegan terminotik, ez? 1980 urtien ekologista eta antiglobalista moduen sorturiko dieta moda bat izen zan, friganismue. Holan saldu dozkuen, eta oin bezaltzen dozkue... Jateko epela, baka. Oine jakin zer dan. Hau saltzen dozkue hainbat komunikabidetik, periodiko Espainia mailan bezagune dizien hainbat periodikotan, pinez artikuluek, ez? Inglesiko berban da friganismo, la nueva moda. Friganismo orduen zer da friganismo? Oin esango tzu, zer da friganismo. Dirurik ezpadeko zu, basuratik janariz hartu eta olako dieta batik, Benetan zaiz. Bai. Da, ikusi ginen komunikabide baten, friganismo, la nueva moda que utilizan los jóvenes, no sé qué. Nik hori saldua denari friganismo egin ipiniko notzen, 6 enero. Nik etxalo bat emongo notzen, zuzenien, baina. Eta, beste hainbat berba, eskerrik asko, teniko. Eskerrik asko. Beste hainbat berba dakargu zoin modu laburri, ja ez dugu inglengo formatu erabiliko. Short time. Oin be hori, osasun arazuek, prekarizazio eta bizi baldintza eskasak zuritzeko erabiltzen dizinak. Da, hauren artien batzu die single no kidder, inglesez, ez dakit ondo pronuntzietan duten. Eta esan gure dagoena da, dirurik esteko zunez da pobrezi izan bizizarenez, esteko zule umeriko ukiteko aukerarik. Ezin jozuleko ume bat mantenidu, ez? Gero, vale. Single no kids. Ume bako solteru edo. Urrengo berbi da trash cooking. Trash cooking beda friganismoen antzerakue. Trash da basura eta cooking sukaldatzie. Eta da hori, pobrezia gaitik, hori, kautako produktuek jateko moda barrizi, ez da? Saltzen dozkuen moduen komunikabidietan. Gero, eskerrik, tekniko, zelako barreguri, Gero, minijob dalakuek behazko saltzen dozkuez, ez da? Olako lan moderno modukuek, ez da? Minijob, hainbat dekua, ez da gizar. Eta azken finen die lan prekarizuek, ordu gitxikuek, eta soldata bajukuek. Erdera zegoen lehen... Hori dana guzur. Ez era, Minijob. Persona de muchos oficios, pobre seguro. Pobre seguro. Goriok. Sin duda, pobre seguro. Esa era sarrak normalien urrin esti biltzen, eta hori izan. Gero jarratzen dago, pobre seguro y problemas de salud. Claro. Da, azkenengo berbie da rider, zain jakingo zuen moduen, ez da? Modan dauz, riderrak, Gidari, bai, bizikletan, zuke, huele motorrezko, esto baten, moidiko zuz, jatekueko dana delakue, baina honek, bizikletaz, mon bidabez bueltak, irixien zier, jentieri banatzen, janari ze, dana bizikletan, ez? Azkenien da, lan prekarizazioako zuritze kasu argi bat. Bapo, baina... Baina, enpresa handi jau. Handizek, ez dugu propaganda. Hori, ez dugu bengo, ez dugu esango zer dian bez, baina. Propaganda txarra bat. Etxakuz ondo jausten. Ez dugu esango, hau eta hau etxakuz ondo jausten, ez dugu esango. Ez dugu esango. Vale. Eta, onarte gaurko lako ez, inglesez edo anglosajoi izkera sekarriteko berba modernuek ez, pobrezia eta osasun arazuek zuritzen da bizinak. Medizu edi honen errudunez, azken ataten da bezalako artikuluek pobrezia eta prekaridadie zuritzeko. Eta hori, osasuntzu bizi gure bozu, bierrezko da bizi baldintza honako kitie, lan baldintza duin batzuk, eta aipatu dugu zen komunikabideeri, bidai bat proposatu behar dutxegu ja amaitzeko. Bidai bat? Bidai bat, erregalauko dutxegu laizia erratitik gezurkarizeri bidai bat doan. Eta bidai hau da, Nafarroan badaua herri bat, hartze izenikue. Eta handik hasi, eta amaituko da Serbia ezagutzen duzu nun dauen?
bertan dau Popa izeneko herrizkatxo bat. Eta popatik hartzera bidaize zuentzako. Eskerrik asko entzule. Ona. Earra! Egize dau, beridiko, Bizi zaitez bizin hostien, inglesezko hainbat hitz ezberdin entzun duguz. Baina hain beste inglesezko hitzetik hasten dan saio eder badakargu, estreinekoz, Laixia irratian, eta berak dino moduen, Cooking Jani. Arratsaldeon Laixiarreko entzule goxoak. Hemen nauzue Janire, pastelera ditxaratxera. Hori, aupa, Jani. Bueno, gaur ekarri otzuet errezeta bat erresa. Eta aji gazauzenien ideala. Dano deko zue papela eta boligrafua etxietan, bai, ez da, edo tabernetan, edo zauzien lekuen. Bai. Bezala mon pauseri, eta lortu. Grabar. Bueno, a ver, hasiko gara. Gaur ekarri otzuet platano eta chips de txokolatesko mag cake bat. Mag cake. A ver, Aimar, ingleseko hitzegaz, Beste inglesezko bero bat, hizkuntza glosajo. Suposatzen dut mag katilu edala. Bai, ez da? Bueno, eskerrik asko, irati. Bueno, adi denok, a ver, osagaiak, hasiko gara. Etxien deko zuenien horre platanuek, fruterizara joten zara, eta esatezu, bueno, oia ser healthy. Hartuko doaz platanuek, sagarra, bueno, badeko zuretxien platano baltzak. Zesto zuzjan. Baltzak? Bai, baltzitute danak. Pasaute, ni etxien bebai. Nire bebai. Ezu healthy zezara. Ondutako... Ondutako banana, ananak. Anana. Ez, Anana Anana piña. Bai. Bueno, a ver, yesta, hau serio da, Ben genti errezaki hasi biltzen da, eta nik soluzio dekoten. Bueno, a ver, hartu danok.
platano erdi bat. Baltza bada, hobeto, pasaute gotie. Migu. 35 gramo harina de avena. Mesedez esan... Olo irine. Irina, bai. Irine, venga, ondo. Olozko aleak. Bueno, gero, olozko aleak, Oin. koiarakada bat. 15 gramo deulan. Orozkoko olo aleak. Bueno, gero, bi koiarakada, behi esnie edo gure basue frutu lehor baten esnie edo etxien deko zuena. Esnie, arrapa dauna. Freestyle, bai. Arrautz bat. Osorik, gero- ala gorningu bakarrik. Ez, osorik, beti Osorik. osorik. Eta non hor vegan bada, vegan? Vegan, triste, inglesez, ez. Free vegan? Zeran da? Ez da triste inglesez, vegan. Triste. Ez da, vegan. Bueno, a ver, non que gure badau arrautze oso barik triste, veganue, opzio veganue, 15 gramo linosko, ez dakit izan dizena, asisek, uregaz aukin, urberuaz, eta gero tritura, eta hori arrautz moduenengo dau. Hau. Gero, koiarakada txikizue erdi, extrakto vainilla, hori badeuko zue supermerkatuetan, denda txikizetan, propagandarik ez, oso. Milan dendan bai. Milan dendan. Aiene. Gero, kutsaradita ipintzen da, koiaraka txikizek, jogurregaz jaten duzuna. Erdixe levadura kimika, Royal edo marka... Mila, levadura Mila. Marka Zurixe, levadura Mila. Ondo. Opa Mila, sako generu edeko zuen. Panjo nortutik. Eta gero, chips de chocolate, guro zuenak. Zurixek, baltzak, koletxe, guro zuen moduen. Bueno. Chips, zer da, chips? Chips da, holan, gotitas de chocolate. Ez dakizu Puntatxu. Bueno, aldo zu hartu tabletie Milkan abetikue, edo Da, Milan txikitxu. txokolatie eta satitu, bale? Bueno, eta ontxe, hasiko gara iken dana manipuletan da, Bueno, babadeko zue bol bat, orduen, egin bierdan bakarra da, hori platano ordixe hartu, sardeska bategaz matxakau, gure bau zuen jefien pentsau, edo ez dakik gure zuen matxakau, eta gero beste osagai guztiak bota, eta dana bueltak atorti izango besan moduen. Gero, katilura sartu, mag cake, hortxe dekogu. Eta sartu bezue mikroondasera, minutu bat edo pare bat minutu. Da gero juen pizkat ikusten, 10 segundo edo, pintxeta zu, eta espat hausiku jarraitu mikroondasin sartzen. Eta badeko guia, mag cakea. Eta? Karo. Hemen, seguru, azte magara egiten mag cake bat. Nitzaten urtengo, hau zientzia bada, exacto. Zientzia exacta. Eta deko reseta bat probetako, eta hori reseti probetako, hor deko guz, laixi erratiko katiluek. Horea, txalo, a ver. Eta aprobetxeko gu esateko, urrengo etorri dala. Eldu diela katillo barrizek, así que laster jarriko gara eskatu zuenakaz hartu emonien. Eta laster hartuko zuez, baina segidu. Bueno, niri esaustie propagandarik esaikie, baina bueno, laixiarri irratiko katilloen eiken basue, gozua urtetan da sekie misterio. De conformia egik igual. Ez, baltza dalako platanuen modukue. Bueno, bez, ya está, badeko zue gozarixe, aji egazau zenien edo, esteko zunien eze bezetxien. Baina, hau igual aji deko zune egunien ez da inbier, ez da larinoko egunien. Ez, momentuen eiken da, Aimar. Da pele-pela, jan. Ajiaz, mag cake. Mag cake, cake de magia. Frankfurteko saltxitxa batzuk duele erresa, ajiaz jateko. Frankfurt, Milaneko saltxitxak. Milan saltxitxak, eharrak euriko. Bai, egize, Milak deko lan sanzen da giarra, janen bizue. Urdeize. Hori bai da magikue. Urdeize. San Miguel den zenbat aldiz gandu hori. Eharra. Bakon. Eharra. Bueno, hau izen da astiongo Cook Janin resetia. Tasty. Probiku. Delicious. Mama.
Itzela txabola kumien oroimenean kantie. Eta, astiro bagoi ez gure asken erantz. Eta horretako, ezinbesteko da gure tartie, gure txapelketa Itzela, sensazionala, zenbat barre botatzen dugu zen gure txapelketiegaz. Eta beste barik, hasi daigun, ator kantari. Oier! Ator kantari Oier. Bueno, astero azaltzen dut hitz gutxiken, baina zetan datzan gure txapelketiek. Oier ipinen dugu kantetan edo hobeto zen da nananeetan. Nanane. Berak bakarrik entzuten dauen kanta hori, eta erronka da, zuek asmatzie zein dan kanta hori. Eta pasan hastien ipinin genuen kantuen, eta gogoratu digun pasan hasteko kantie, benetan Itzela da Ja. Nik Jordi behotxuet imaginatela inbertan, Oier tanga bategaz da maraka pare bategaz eskuen. Este. Igual da sozer jari beinu edo, ez da gil? Torrean de burure. Ritmo badeko. Jo, baina niri gogoratu duzte bizilagunen astu, Bai, astu bestien ibili da. Gure Oier asti hontan. Eta zer dengu? Gatzi pinizko dengu bai, ja? Zer dengu, zuzenien igual, zango zein da? Erantzune? Venga, ba. Venga, eske. Erantzune, baina bera fonduen dela. Bera fonduen dela, venga. Entzun daigun, oso sorik, merezi dauta. Sorik, bai. Ez, gero. Mexiko. Galdu egin da bolan, Mexiko. Lehenko moduen egeitzak uste daten niri, Saldiaz Solidario queda mejor. Bai, saldiaz barik politxau edo, sakona edo. Saldiaz eta astoaz. Oier, astero hobeto dabil, hobeto abesten dago. Bai, eta hori zen da, ez? Eganen Mexiko kantue. Mexiko. Zelako loitzapenak, Jordeko plazan, saldiaz. Oue, romeritxa bat entzuteko, Kantetan da. Gu hor jantzan edo, bueno, jantzan. Baina hori itzapena deko zuz jaixetan ala. Ez? Ez dakit, igual akordetan da. Ni gordenaz. Joder, da gordenaz bakixan bebai, eta eganek eukiaben super boom Euskal Herri mailan. Batzuk gaztetxo izango zinen orduen, nire oroitzapenak bakixako jaixetan ni oso txikizen itzen. Así que pentsau. Baina bueno, zozketan biko gu? Bai, baina lehenko igualean derre gogoratuko. Sarixe, bai, pasan hastien ganera, dei baten bitartez elkarrezketin dotzegun joneri, bera dala hemengo arduradune, herrigorako arduradune, eta eurek beste behin eskainiko otzara da hastiongo sarixe, eta, bueno, egin egun zozketa ez? Bai, zozketi, aurrera. Ia kamari prest dauen. Orduen esan du, herrigorako produktu sorta bat, ezta? Otzara eder bat. Betiko moduen hemendeko kutxan. Tamborra. Parte hartu dozu danon izenak. Ia. Hemen dauz izen guztiziek hemen botien grabetan da gure maitane. Eta oinatarako irabazlien izena. Epa, gure hartien dago hemen. Ia, letri... Eneri tzareitio! Aupa, Eneri!
Sinesmenak du eragina, ez beti nahi aterzinak, betxauidu. Viva Eneritz! ¡Viva! México. ¡Enterito para ti! Desde Rigona. Pueblo de arriba, productos del pueblo de arriba. Eta bueno, itxuri da moduen, hemendeko tekniko lanien, ia telefono... Deitxu badetxeko edo? Deitxu ginen dut egun berari. Eneritz! Ia hartzen, no? Eneritz! Politxe izango zan. Prest egin dut, tekniko, prest. Hemen laguntzeko beti gozimen laguntzeko prest. Eneritzen berbi ebe pega, Mexiko baino Eneritz izateko. Eneritz! Ez da txarra, Bueno, apostu emiku, ez? Hartuko Jartzen dago? dagoen, ez? Milan txokolatie, tabletie baietz. Venga, nik esetz. Nik baiet, seguro. Entzuten da, bai, hasieran entzuten da. Bai, Eneritz? bai, nor da? Eneritz? Eneritz? Eneritzez beñan naz. Baina gu Eneritzeri gabiz deike. Ba, eneritzau komunien, oin bertan. Benetan? Benetan, ezin ja epini oin bertan. Joder. Guzurre da. Joder, guri ziz hartu guran, beñan. Ba, guzurre da. Zu baizu tipu, Joder, ezin da ipini ala, ez eus ipintzeko, lotza guztiek kendute. A ber, lotxa guztiek endute epintzeko. Venga, hori da. Haupa Eneritz. Bai, Aupa, Eneritz! haupa, Zoritxonak! eskerrik asko, Herrigorako otzari zuretzat! eskerrik asko. Bai, aste honetan zebitu gehiatzu. Txalo batxu, tekniko, aers. Bai, da. Zoritxonak Eneritz! Haupa! Toko jatzu Eneritz, Herrigorak eskainiriko produktu sorta bat, ez? Otzara Hori bat. da. Erreza izen da, astion edo? Bai. Bai, Bengu erreza izen da. Ona izen da, ez da? Lehenengo jakin Bai, jazue. bai. Oso erreza, bengue bai. Ondo kantado benguen. Ah, bai. Aserta unia. Bai. Politxo, doktore. Asko irrastero entonazio betzen dabil, Bai. Ikesten dabil. Igual abeslari xaldatu begu. Bai, ja usto truko harraputziela danak, Ja, liubiatik nago. Ez, bera mejorau da asko. Ah, bera mejor. Astero ikeran, ba asko mejorau da. Claro. Igual medikuenera be, ez da, igual tinpanuen tiroitxo bat edo, ez da, jokingo zuen, igual mediko da juteko. Ja, igual bizi zaitez bizin aztertu bikogu... Bai. Jerren ondoritxuek. Hori da. Laixiarko zientzialariek ikertuko dabe. Ba, bale, Eneritz, zoritxonak. Eskerrik asko, Gozatu Herrigorako otzarie, eta segidu parte hartzen gure lehiaketetan. Ederto, jarraitxukot, bai. Beika ba. Beika, zoritxonak Eneritz. Bai. Da, bueno, mondo guia, ez da, gaurko... Mondo gu. Gaurko... Eta telefono hartu dau. Lehenengo. Bueno, lehenengo kuen kostau da, Beñate gaur trampa inguran hartu dau. Nik uste da egiz izan dara, komunin egon dara, Atu Bai. enburuten da, baina... Huele denporiken, Beñatez Urranditan. aguante tierren komunien sartute, urranditan. Ostia, baina harrapa dut, Bizer jaiegune da, ezta? Bihar bai. Bizer jaiegune da, ez? Bai. Basapatuen milak zabaltzen badau, txokolatik arbiztazu, Vale. Eta Ruina. sakeik bat itxeko, Estela, hande remoña niri oloale batzuk edo. Oloaleak. Oloaleak. Milan dendan eosiko oloaleak eta Horrek mila komunera txokolate eta joateko bat. onak die, Ah, bai. Eneritze seguro, oloalea jandau Ai, gu txorrak esaten hasten gaien zelan azeletan garen. Baina, jarraitu biko gu, oierren lehiaketatxuaz. Bai. Claro, astion barrio kantau dau. Barriro. Eta berantzun orduko, esango zeinen sariz, ez da? Sari barretxe? Bai. Eta bera da, jurretako piztegiak emondako. Damorrak. Damborra. Ia, jurretako piztegiak. Alias, Edu nien, emondo eskue. Zer da? Bola del mundo! Wow! Wow! Munduko bola eder bat, jurretako piztegia argixe dekoz ganera, teniko dinozko argixe dekozela. Argixe dekoz? Mundu boli, Claro. Jo, Edu. Gure oso jakin. Moderno,
Gure oso lokaliza nun dauen popa eta nun dauen hartze, ba, tak, bolan. Tak, ana agertzen die. Txintxeta batzuk. Ba, opari hona da, COVID garaizen ezin dan ez viajau, badeko zu hor mundue, gainera argi segaz. Mundue etxien. Mundue etxien. Argi eta Viaja garbi. por el mundo. Hori eta magkeika, ja, top. Zaila. Ikertier oierrei entzuten, relajetako. Jo. Da ya que haiketu agun oier, kantu enipinen bau zer. Ya que haiketu agun. Vale. Venga, técnico, moiozu. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 Hau bai martxi hau. Nik galdera batekot. Oier biziri dago niño, ez da, igual arnaz barigatuko. Itxoteko modu nizidar, Na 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 na. Hau po, oier. Zelako ondo pasau bidaren nau grabetan, Beste, guk ondo pasetan du. Guk, bai. Bera entzuten, zelako ondo. Nik lehen esaut, ointxe hobeto entenaten dabela, baina ez atzea gotan naz, Bai? Bai, ez dute abesti xarrapau. Ondo, niri zoneta uste mendikaten kantan bat. Ez Ander, ez tartu zaiz. Mikel Urdagabe. Olatuek, Ja. eskutitza ekarri dute. Gero horreko tartean ekin daun rap moduko bat, na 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 na. Izorretako Eminem da. Izorretako Eminem. Bai. Horia. Bueno, barrio entzungo. Venga, vale. Venga, bai, técnico, bai, ez dino, venga. Na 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 na. Na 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 Hor parte baten ematen dau pizkat la mayonesa, ez? Na. La mayonesa. Igual pista bat, igual ez. Zer pista? Ez dakit. Pista? Ez que huele... Pistatxo bat, ez que gatz dau, Bai? Bai. Ke ba? Ardabile baina nire txibetan zuzerterik hori eta xabiz enteretan, baina. Ez que ez dakit, gente inteligentia bada iguele abesti atako dabe pistagaz, orduen obez. Ez, entzun debe laster. Sobre todo, esan, bai, pizti emango, hori rapak nori parte, na, hortxe dau. Hor, klaro ikusten da. Infartu momentuen justo hor, tak, klaro. Horrazten da nien, na, hor dau klabia. Benetan, Pizti esan biote. Eta izin behar kanta bat, ezin ja izen... Itxan, esan da igual, bota piztie. Total, Vale. desperdidos al río. Oingoazteko Parisen edun munduko bolan, soserre zerikusi zedeko, Hora gertzen da, Wow. Bai. Pista, ona. Ni badaki duzte. Ona. Traktore bat, Traktore munduen asko ongo di, ez da? Tractor amarillo. Bai. Kontuz, cuidado. Ba, bueno, hause da aste honetako erronki, Eta, bueno, ez dakigu errez gatz errez, difícil o no difícil, baina hau izango da Jurreta kopistegiak, alias Eduneko munduko bola hori irabasteko deko zuen erronki, Eta ba, astero moduen hartu parte gure WhatsApp zenbaki zen, 654-03-799 zenbaki zen, edo bestela, basare sozialetan, jarri, Traola kantari, Traola kantari... Kantaria, eta hori, taldien... Horrek emoten daue teletindako saio bat, Compre una bola del mundo! Bai, ez da, lehenengo sortzi deiei, uneko 50% deskontua. Eta... Aldo guipini, lehengo sosketan parte hartzen da bien lehengo bostak, Zer? boleto doble. Venga, segatik. Vale. Lehengo bostek arineak, boleto doble.
Bai, a ver, danok bai. Bai, venga. Bai. Vale. Ya está. Oseke, badakizue. Harin hartu parte, ze lehengo postok, dekuzue boleto doble. Zelan Bai. jakingo dabe? Guk esango txegu. Esango txegu. Zara, lehena, za, bigarrena, za, hirugarrena, Bai, laugarrena, da. bosgarrena. Eta hortik aurrera, ja ez. Ja ez. Espaiatu zer esaten. Ez behatu esaten, ez ez Eta da. ya está. Eta listo. Ba, hau izen da aste honetako ator kantari oier. Erronka bikaine, eta barrido esangote, hor rapien. Dauela... Ander amata guinaku, Emotxe boton de off. Ezakit, eske... Gatu da amata dute. Joder, eske ikusi dut hor gure teknikue abiadorren zera egin. Ander, juergi amaitu da, venga. Jorri amaitu. Agur! Ai. Bai, etxeratzea agindua dela eta orduak Bai. aurrera egin digu, eta, gurtzen jomiko gara, ez? Pena bat. Bai, baina, guztera ongara binguen bebai, ez da? Earki. Earra. Bai. Earra, saioa, morela. Bueno, pena bat da, baina bueno. Bueno, baina oier entzuten. Gero, nik diskotekera gure joen, romerixara. Eta rapian izan, bekila jo rapari horrek emango pista eta, Mira, ondo segi, Arrate! Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na